Udako jaien atarian bihar irekiko ditu ateak San Fermin guneak. San Fermin jaien esperientzia berri bat aurkeztu dute, San Fermin gunea zehazki Santo Domingo aldapako zonaldean kokatzen dena. Guardiako kidego zaharrean murgiltze gune bat dago, berezia egiten duten alderdi guztiak ezagutarazteko. San Ferminei buruzko esperientzia zentro berri bat du Iruñeak, ostegun honetatik aurrera bere ateak irekiko dituenak. Dagoeneko egia bihurtutako proiektuaren izena, San Fermin espazioa erakusketak, bere 80 metro karratuetan, soinuekin, kokaguneekin eta irudiekin jolasten diren hainbat espazio ditu. Erabilera on asko eman ahal zitzaizkion eraikin honi, eta zalantzarik gabe bisitariari San Ferminak ezagutzen eta ahal den neurrian sentitzen lagunduko dion zentro bat izatea bada erabilera on horietako bat. Europako diru laguntzekin, Iruñeko udalak Arena Komunikazion ikusentzunezko enpresarekin batera egindako proiektua da. 2022an abian jarri zena. 2012ko ekainatik 8tik onera egitasmo hau errealitate bihurtzeko lan egin duten guztiei. Dudarik gabe eraikin hau une batean alkateak esan duen bezala hiriko sarrerako ate bat zaintzeko eraiki zena, gaur egun mundu osoan erreferentzia puntu bat bihurtuko da eta erreferentzia puntu bat Iruñaren zabaltasuna erakusteko. Bisitariak hartzeko eta hartatzeko gune bat, informazio eremu bat eta esperientzia eremu bat daude bertan. Horixe baita haien erakargarri nagusia. San Fermin eguneko oinarrizko 3 koloretan oinarritutako diseinu minimalista jarraitzen dute hiruzonek, gorria, zuria eta beltza. Pero al final no va de entender esto, va más de, como ha dicho aquí nuestro alcalde, de sentir. Esto va de meterte aquí y sentir un poquito qué es esto de los Sanfermines. Bisitak gehienez 30 lagunentzat izango dira, eta orduerdiko iraupena izanen du. San Fermin egunak kenduta, espazioa zabalik egonen da ia egun osoan, eta erreserbak 010 telefonoaren bidez egin ahal izango dira. Udako jaiez gabiltzala txosnetako egoerak konpondu gabe jarraitzen duela gogoratu du mugimendu sozialistak, Gasteizko gazte koordinadora sozialistak, Bilboko Luberri konpartsak eta etxebizitza sindikatuak goizean Gasteizen egindako agerraldian gogorazi dute txosnetan parte hartzea ukatzen zaiela oraindik eta elkarrizketa abiatzeko eta konfiantzak eraikitzeko prest agertu dira. Bilboko konpartsekin eta Gasteizko txosnekin dagoen egoerari irtenbidea emateko elkarrizketarako deia zabaldu dute GKSek, etxebizitza sindikatuak eta Luberri konpartsak. Espazio hauetan parte hartzeko aukera ukatu zaie azken urteetan eragile hauei. Orain, elkarlanerako oinarriak jarri nahi dituztela baieztatu dute. Bi hirietan uste dugu, aurtengo jaiak testuinguru oso aproposa direla, elkarlanerako oinarriak jartzen hasteko eta aurretik ditugun hilabeteetan elkarrizketarako eta adostasunak lortzeko bideari ekitera deitzen ditugu bi hirietako eragileak. Elkarlana posible da, baita elkarrizketa abiatzeko espazio egokiak eraikitzea ere. Eman diezaiogun aukera bat denon artean. Azaldu dutenez, begi onez ikusten dute Gasteizko txosna batzordeak urrian gaia berrikusteko borondatea erakutsi izana. Hori bai, 4 urtez luzatzen ari den egoera izan da, uda baino lehen aurrera pausoak ematea posible dela baieztatu dute. Begi honez ikusten dugu alde batetik Gasteizko txosna batzordeak adierazi izana urritik aurrera erabakia berrikusteko prest dagoela, baina uste dugu borondate hori egonda gaurdanik hasi beharko genukela pausu batzuk ematen konponbidera begira eta aurtengo jaiak aprobetxatu elkarlanerako bide horri ekiteko. Orain dela 2 aste Euskal Herriko 150 kulturgile baino gehiagok eragile hauen presentzia bermatzearen alde kaleratutako gutunari erantzuna bezala hartu dute txosna batzordeak erakutsitako borondate hori. Egoerari irtenbidea emateko momentua dela baieztatu dute. Bilboko konpartsetan zein Gasteizko txosnetan egoteko oinarriak betetzen dituztela gogoraraziz. Guk Euskal Herriko 11 herri eta auzotan partekatzen ditugu txosnaguneak beste eragile askorekin. Eta horrek erakusten du, minimoen baitako elkarlana gauzatu daitekeela. Gasteizen bezala Bilbon ere, parte hartzeko baldintzak betetzen ditugu. Eta uste dugu, gure oinarriek zein eguneroko jardunak frogatzen dutela,
konpartxetan toki bat merezi dugula. Jaiak elkarlanerako oinarriak jartzen hasteko gune aproposa bezala hartuta, elkarrizketarako deia luzatu diote Gasteizko GKS-ek eta Etxebizitza Sindikatuak eta Bilboko Luberri konpartxak txosna batzordeari eta konpartxei. Errotxapeako herri mugimenduak prentsaurreko bat egin du gaur, aurreko asteburuan ospatu ziren auzoko jaietan hainbat eraso matxistak izan zirela salatzeko. Eraso hauen aurrean lanean jarraituko dutela adierazi dute eta lana auzoko mugimenduko kidena bakarrik ez dela azpimarratu dute auzokide guztien bete beharra baita. Bestalde jaietan izan diren jarrera eta komentario arrazistak ere gaitzetsi dituzte. Argi eta ozen esan nahi dugu ez dugula inolako erasorik onartuko. Eta erotzen. Bizkaiko probintzia auzitegiak 21 urte eta 4 hilabeteko kartzela zigorra ezarri dio gizonezko bati 2022ko apirilaren 30ean Bilbon orduko bikotekideari su emateagatik. Erasoak zauri larriak eragin zizkion emakumeari. Halere, epaian ez dute indarkeria matxistatzat jo erasoa eta zirkustantzia larrigarri hori ez dute aintzat hartu zigorra ezartzerakoan. Gai zaldatu, Hondarribiko HS2 Surf Centerrek minbiziaren aurkako elkartek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak indarrak batu dituzte bularreko minbiziak handitu duten emakumeekin lehen Dragon Boat taldea sortzeko. Dragoi formako ontzia uretara atera dute Hondarribian. Dragon Boat kirola berritzailea da Gipuzkoan. Asiatik datorren eta 2000 urte baino gehiago dituen kirol nautiko bada, eta edonork egin dezake, berezko ezagutzarik izan gabe ere. Bada Gipuzkoako lehen Dragon Boat taldea aurkeztu dute aste honetan bularreko minbizia gainditu duten emakumeek osatua. Hondarribiko HS2 Surf Eskolak bultzatutako proiektua da, Gipuzkoako Aldundiaren laguntzarekin eta lurraldeko minbiziaren aurkako elkarteen eta Gipuzkoako erizaintza elkargoaren inplikazioa duena. Gure ustetan honek dauzkan balioak asko dira, alde batetik dira, haien artean sortzen den giroa, elkarlanarena, komunitatea sortzearena, ohitura osasuntsuak eta aldi berean ere bisibilizazioarena, horrek ere daukan indar guztiarekin. Dragon Boat hau abiarazi izanaren arrazoietako bada bertan arraun egiten dutenei lagun egiten diela eta aldundu ere egiten dituela. Zehazki bereziki onuragarria da bularreko minbizia duten emakumeentzat. Oso onuragarria zela hau bularreko minbizia gainditu duten emakumezkoentzat, batipat indartu egiten dalako aurreko parte hori. Taldea osatzen duten emakumeak 27 dira guztira. Bularreko minbizia gainditu duten emakumeak dira, baina baita kausa horri ikusgarritasuna eman nahi dioten emakume sentsibilizatuak ere. Gogoan izan, danak ez direla bularreko minbizia gainditu duten emakumeak, badaudela ere gaixotasun hori pasa ez dutenak, baina haiekin batera arraun egin nahi dutela, ez? Ontzi horiek brankan dragoi buru batekin eta popan isats batekin apaintzen dira. 13 metro baino gehiago neurtzen dituzte eta 12 edo 22 kide izan ditzakete. Kide horiek ontziaren brankan dagoen danbor baten erritmoan arraun egiten dute. Eta bide horretan Gipuzkoa ere batu da danborraren erritmoan bularreko minbiziaren aurka. Euskaltzaindiak akademiaren domina eman dio Inigo Urkulluri lehendakari gisa jardun duen urteetan izan duen laguntza eta lankidetzagatik. Gure erkidegotik kanpo ere, Euskaltzaindiak ematen dio osotasuna eta bermea gure hizkuntzaren aniztasunari eta batasunari. Euskal Herri osoko erakunde eta herritar guztiok gauzkazue zuen irizpideen esanetara. Eusko Legebiltzarrak iazko abenduan onartu zuen Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea. Euskal hezkuntza sistema propioa helburu izanik, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legeak norabide horretan zer aukera eskaintzen dituen aztertu du ikasi monografiko batean, gaur egin dute aurkezpen Arnanin.
Hego Euskal Herrian unibertsitatera sartzeko ebaluazioko sarbide fasera aurkeztu diren ikasle egitenek gainditu egin dute. Euskal Herriko Unibertsitatean 97,88 eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan 97,87. Euskal Herriko Unibertsitatean unibertsitatera sartzeko ebaluazioko sarbide fasera aurkeztu diren batxilergoko 12.063 ikasletatik 11.000 eta 29 gainditu dute, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak asteazkenean eman zituen ezagutzera datuak, bertan izena eman dutenen 97,83 gainditu du ia kopuru. Bera, kasu honetan 3.478 ikaslek egin dute proba, eta hauetatik 55 baino ez dute porrotekin. Bilboko hainbat herri mugimendutako eta eragiletako euskaltzale aktivistak osatutako Guka mugimendua aurkeztu dute ostegun arratsalde honetan Herripako kaian. Agerraldian adierazi dutenez, sakabanatuta eta leku askotan lanean ibili diren euskalgintzako kideak gu oso bat izan, jendartean eragin eta ardura dutenei eginarazteko sortu da mugimendua. Euskararen aurkako ofentsiba ideologiko, politiko eta juridiko bete-betean gauden honetan, Bilbon zapaldu bazterreko zein bigarremeako iztun izateari utzi nahi diote mugimendu honetako kideek. Mendigorria, Larraga, Lerin eta orain Oibar. Azken urteetan guraso talde asko atera dira kalera salatzeko beren herrian D eredua jartzeko eskaera egin dutela eta Nafarroako gobernuak bidea trabatu diela. Duela zenbait hilabete 2024-2025 ikasturtean aurre eskola zabaltzeko eskatu zuen Oibarko udalak. D ereduaren aldeko autua egin zuten familia ugarik, baina salatu dutenez Hezkuntza Departamentuak ez die oraindik erantzun. Horren ondorioz eta ziur jakin gabe zein izango den urrengo ikasturterako egoera, herriko 10 bat familiak atzera egin dute eta beste hizkuntza eredu batzuetan matrikulatu behar izan dituzte seme-alabak. Hezkuntzan segiz manifestazioa egin dute Nafarroako itunpeko ikastetxetako eta ikastoletako langileek Iruñean Nafarroako hezkuntza sailari negoziazioa abiatu dezala eskatzeko, benetako negoziazio eraginkorra lortzeko. Nafarroako itunpeko ikastetxe eta ikastoletan negoziazioa blokeatzeari usteko exigitzeko kalera atera dira irakasleak. LAB, SEPNA, SIE, UGT eta ELA sindikatuek 2023ko irailean hasi ziren akordio berria negoziatzen. Egungo hitzarmenaren indarraldia 2024ko abuztuaren 31an amaitzen baita. Sindikatuek diotenez, Nafarroko hezkuntza kontseilaria Carlos Jimenok ez ditu aintzat hartzen negoziazio erreal eta eraginkorrerako bilera eskaerak. SEPNA, SIE, UGT, LAB eta ELA sindikatuok salatzen dugu Nafarroako ituna duten ikastetxetako langileen lan-baldintzak arautzen dituen akordioa laster amaituko dela. Eta aurrerapausorik eman gabe jarraitzen dugula akordio horren balizko negoziazioari dagokionez. Negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Eta horrek aukera emango luke lanpostua galtzen duten lankideak beste zentro itundu batean jartzeko. Atsekarriturik jarraitzen dugu patronalek eta administrazioak Nafarroako ikastetxe itunduetako eta ikastoletako langileen baldintzak hobetzeko duten inmobilismoagatik eta borondaterik ezagatik. Departamentuaren patronalaren eta ordezkari sindikalen arteko negoziazio eraginkorraren alde egiten jarraituko dutela argi utzi dute. Bestalde, aldaketarik gertatzen ez bada, ekintza sendoagoekin mobilizatzen jarraituko dutela azpimarratu dute sindikatuek.
Sindikatuen aldarriekin segiz, 400 langile ditu Vianako Mondelez gai eta fabrikak Lizarrako Meridadean, Araba eta Errioxarekin muga eremuko enpresa nagusietakoa da eta astelehen honetan greba mugagabearekin zioten bertako beharginek, beraz, 4. eguna dute gaurkoa lan hitzarmenaren negoziaketaren blokeoa aurre egin asmoz. Vianako Mondelez fabrikako langileak greba mugabean daude astelehenetik. Enpresaren irabazi handiak berdintasunez banatuko dituen hitzarmen duin baten alde. Mondelez gaieta fabrikako langileek ekainaren 10ean abiatu dute greba mugagabea. Beraz, gaur greba egunaren 4. eguna da. Gaieten ekoizpena erabat geldituta dago. Enpresa batzordeak Komisiones Obreraseko 7 ordezkarik, Labeko 5 eta Elako ordezkari batek osatzen dute, eta 400 langile ordezkatzen ditu. Batzordeak ulertzen du Mondelez Viana enpresak irabazi handiak lortu izan dituela aurreko urteetan, eta irabazi horiek ekarriko beharko luketela langileen soldatak nabarmen igotzea. Mai gainean jarri dituzten aldarrikapenak azaldu dituzte. Por un IPC más un 1%, otro 1% en antigüedad que pedimos recuperarla y una reducción de jornada de 3 días y unas mejoras en incapacidad temporal. Baina enpresak 5 hilabete eta 10 negoziazio bilera egin ondoren mugitu gabe jarraitzen du. Beraz, Mondelez Vianako langileek batzarrean bildu eta gero mobilizatzen hastea beste aukerarik ez dute ikusi. ELA, LAB, Komisiones Obreras eta UGT pozik daude aste honetan, ekainaren 11-tik 13 Bizkaiko arte grafikoetan egindako 3 greba egunen jarraipenarekin grebak eta mobilizazioek eragin handia izan dutelako. Apirilean eta maiatzean ere 4 greba egin zituzten sindikatuen ustez, langileen mobilizazioek agerian utzi dute patronala. Sektoreko hitzarmena negoziatzeko betebeharrari jaramonik ez egitea leporatu diote, baita greba egunen aurretik negoziazio mahaiaren azken bilerara agertu ez izana ere. Urte bat negoziazio mailan eta urte honetan aurkitu duguna mahai horretan izan da patronal bat oso prepotentea. Patronal batek nahi duena sektorean prekarietatea edatzea edo mantentzea. Bestela ez da ulertzen maitik altxatzea greba hauek baino lehenago, hori errespetu falta bat da bai langileentzat eta bai sektore osoarentzat, bada garaia bere lan baldintzak eguneratzea, batez ere hor dago soldataren arazoa eta patronalak esaten diguna da ez dela berriro mailai ezarriko, sindikatuok eta langileok gure eskaerei uko egin arte. Patronala esen agertu pasan astean bilerara. Orrun guk zer egin dugu gaur? Gu joan gara patronalaren gana. Konzentrazio bat egin dugu goizeko 9etan eta aprobetxatu dugu egon da patronaleko kide bat, guk adierazi dugu eta eman diogu mezua seriotasunaz jokatzeko eta itzultzeko mahai negoziatzailea, esan digu trasladatuko duela. Nekazaritza eta abeltzaintza jarduerak estrategikotzat izendatzea eskatzen duen mozioa onartu dute Arabako batzar nagusiek. Elkarrekin Araba taldeak aurkeztu du proposamena UAGA Arabako nekazarien elkartearen, Araba Biziriken eta Bio nekazaritza taldeen izenean eta aho batez onartu dute alderdi guztiek gaurko saioan. Hala, Aldundiari eskatu diote lehen sektorearen aldeko politikak garatzeko eta nekazariak eta abeltzainak babesteko neurriak hartzeko. Nekazaritza eta abeltzaintza jarduera estrategikoa izendatzen duen mozioa onartu da gaur Arabako batzar nagusietan. UAGA sindikatuak, Araba Bizirik eta Bio nekazaritza plataformek Elkarrekin Podemos taldearekin batera sustatutako ekimena izan da, lehen sektorea eta nekazaritza lurrak zaintzeko helburuarekin. Izan ere, industria energetikoaren proiektuek landa eremua arriskuan jartzen ari direla salatu dute plataformek. Landa eremuaren arpilatzea behin betiko gelditzea exigitzen dugu. Egun, industria energetikoa, aurretik poligono industrialak, HTA edo errepideak izan diren bezala, gure herrien eta landa jardueren etengabeko gazarpenarekin jarraitzen dute. Batzar nagusietan mozioa eztabaidatzen ari zela, Araba ez dago salgai lelopean mobilizatu dira UAGA, Araba Bizirik eta Bio nekazaritza. Erakundeek legeak ezarritako tresnak erabilditzatela aldarrikatu dute. Lurralde plan partzialek, nekazaritza eta basogintzako plan sektorialak
eta nekazaritza eta basogintzako politikari buruzko 17/2008 legeak nekazaritzako ezartzen dituzten babes tresnak aplikatzea eskatzen dugu. Lege honek eta gaurko mozioa ere sektorea defendatzeko tresnak antolatu behar ditu. Irizpide produktibista soien aurrean eta nekazaritza eremuak garatutako zereginetatik kanpo. Zentzu berean, proiektuak geldiaraztea eskatu dute. Arauaren garapenik ez dagoenez, lehen sektoreak lurralde orekan izan behar duen paper nagusi hori arriskuan jartzen duten azpiegitura proiektu guztiak gelditzea eskatzen dugu. Hori ez da landa inguruneari barkarrik eragiten dion mehatxua, arazo kolektiboa da. Sistema honek bultzatzen duen lur jabetza galerak pobretuko egiten gaitu. Eta ahulago eta menpekoago bihurtzen gaitu. Gauzak horrela, Arabako Batzar Nagusietako talde guztiek aho batez onartu dute nekazaritza eta abeltzaintza jarduera estrategiko bezala izendatzeko mozioa. Ekonomia gaietan amaitzeko azken albistea, Txinako gobernuaren mehatxuek eta Alemaniako autogileen presioak ez dute eraginik izan. Txinako autoelektrikoen importazioari muga zergak nabarmen handitzea erabaki du Europako batzordeak frogatutzat jo baitu laguntza publiko handiagoa jaso dutela. Neurri horren bitartez Europako autoindustria babestu nahi du batzordeak arriskuan ikusten baitu Txinako autogileen lehiari aurre egiteko. Aldarrikapenak korrika, lasterka, atxintxika edo arikneketan egin daitezke eta horren erakusle da asteburuan Abadiñon ospatuko den lasterbidean nazio elkartasun lasterketa. Ekimenaz berba egiteko gurean dugu Oiana Azkorbe Beitia, lasterbideaneko antolakuntzako kide eta mendi korrikalaria. Kaixo, Oiana? Kaixo. 10. edizioa duzu aurtengoa, 10 edizio, harin esaten da, ezta? Bai, seinale urte badu bezala, seinale gauza asko injera, baina ez dila egin danak. Eta, seinale hobi honinon azkena izetengo da. Harein juko azkena izeten. Hori da, jakinarazi duzuena aurtengoa azken edizio izango da. Nola baloratzen dituzu azken urte hauek? Azken baten 10 urte da gero, eta azkena dala, gure ustera azkera izango dala, eta behintzete holan ziklo hori izteko danik, balorazioen biko dana da, putxe bat kako txarte positibo ez, gauzak aldatu dila, 10 urte pasau die, hasierako lasterbidean eta ingo lasterbideanek, zer ikusirik ez duko, zorionez, eta balorazio positibo hori, gauzak badu esela aurreantza, ninoen faltaila gauza asko iteko, ekimen hau ni emangutzagoela ziklo itxiera hori, baina, beste hainbat ekimen jarraituko dela iken, arazoa guztiz, alik eta guzti onduen amaitu arte. Kontekstuara bat aldatu da zalantzari gabe, eta ziklo itxiera izango da edizio ontakoa, 10 urtien etxeruntz aineketan leloarekin, emango diozue zehazki amaiera, kirola eta aldarrikapena uztartuz beti ere, edizio borobila denez, ibilbidearen distantziare borobila izango da, ezta? Bai, alegin juga putxo bat lasterketa bera baino asteburu bat antolatzen, jente elkartasun gauza bat izateran, jente gehien animatzeko gauza bat. Eta, ibilbidea bera luzea deitugu dugune, izango die 10 kilometrokue, 10 ez telduko, baina hortxe izango da, 10, gero laburre hongo da, 3 eta martxie 10ko martxie begongo da goizien,
Orduen apurtxu bat lasterketatik aparte, ibilbidetik aparte, gure izin dena da asteburu borobil batein danontzako, familizentzako, lagurentzako, edo zein animatzeko, lasterketara berara igual, ez jendaz gozta animatuko, lasterketa dalako, ainegetan bidalako, baina martxara igual bai, lasterketa laburrera bai. Orduen moxe, borobile zentzun guztietan gure izin duizetie, eta deginuko gauxe alik eta jente gehien batzen, eta mendik hoxe nire jentiei animazio niño ze badau. Oin aukeri dau, martxan partatzeko eta bai lasterketan. Eta hoxe, anima usaikiez, benetan danontzako jai bat izango da. Jai aparte izango da zalantzari gabe, irudietan ere ikusi dezakegu ibilbidea, bi ibilbide egingo dituzuela esan duzu, ibilbide txikia, 1 kilometro izango dituenak, eta ibilbide luzea 10 batera helduko dena, gainera martxa batera antolatu duzue, eta 2 egunetako egitaraua, asteburuko egitaraua, ekainaren 14tik 15era. Esan duzu, adin tarte guztientzako egitaraua ondo duzuela, konta eguzu pixka bat. Bai, apurtxo bat, lasterbidea, asteburura mugatzen bagara, aurretipe enjein bat ekimen, enje bertso saioek, enje bakarrizketak, hainbat gauza enje hilabetek aurreratxu hau, bai, asteburura mugatzen baga, barikoen hasiko dapur bat jai hau, hanje dualderi ingoiako neskerronez ingoiako jaialdi horretan, eta hanje dualdetek aparte, bertsolari asko eta kulturarloko bertsoarloko jente asko batuko da. Gero ongo da bai, egun horretan barikuen parriadi, putxoa jaize girotzen azteko, eta gero egun handizio izango da Domekan, eta Domekan goizetik hasiko da martxe horraz, handu lehengo martxe hori egongo dela, 10 kilometroko karrera baina martxe izango dana, gero izango da gaineketie, gero izango da laburre, eta gero baskarize. Azken batean esan dunez, danontzako jai bat izango da, elkarrin onduen egoteko danok eta moteko babes hori, Baskariz joango da, danontzako, hainbat pentsetoia ez dakit zenbat saldudien baskairako, baina uste txartolak agortzeko dauzela, espadi agortu. Baskalozte mumientzako gauzak egongo dien, elektrotxaranga, hainbat gauza, gordo noixe. Esan jentier, iztala lasterketara mugatzen dana, asteburu borobili izango dela, eta benetan animetako. Lasterketatik harago doan egitaraua ondu duzue beraz herri bazkariarekin, DJ-arekin, umeentzako ikuskizunarekin, lasterbidean nazio elkartasun lasterketaren aurtengo abesti eta bideokliparekin joango gara orain, eta agurtuko zaitugu, Oiane, eskerrik asko. Eskerrik asko zueri, eta barriro animatu jentiez, ondoion aukeri dau apuntetako, bai bariko arratzaldien, da bai zapatu goizien, hemendik planik estekonak eta gogoaz daunak abainon deko zuen planik onena. Abadinon ikusiko dugu elkar. Erto. 1, 2, 3, sua! Orman marrak zenbatzen ari naiz oraino, auskalo zenbat urte mendikaraino. Orman marrak zenbatzen gabiltza oraino, iritsiko ote zaitak lazaraino. Anboto magalean dagoa baino, auskalo zenbat bide mendikaraino. Anboto magalean dagoa baino, laster bidean guazen mendikaraino. Herri bat erditzea gauza gatxadaino, zenbat bider zatitu ote da gaur daino. Herri bat erditzea gauza gatxadaino, gatxago nioan
Kultura gaietara egingo dugu orain salto, Bilboko 600 ikasle inguruk bertso topaketa egin dute Bilboko Campos Elíseos antzokian. Baude milaka modu. Eta ikastetxe batzuk... Ekainaren 4ean izan zen Bilboko ikasturte amaierako bertso topaketa, Bilboko Campos Elíseos antzokian. 11 ikastetxetako 600 gaztetxo inguruk hartu zuten parte bertan. Ikastetxeek urte biko zikloetan hartzen dute parte, eta aurten Luis Briñas Santutxu, Gabriel Aresti Cervantes Eskola Publikoa, Kirikino ikastola, Zurbaran, Deustu, Artxandape ikastola eta beste hainbat ikastetxetako ikasleen txanda izan da. Bertsozale elkarteko Jone Larrinaga eta Josu Telleria bertsolaritza irakasleek guiatu dute ekitaldia eta Euskal Herrian zehar egin dute bidaia Bilboko bertsolaritza ikasleek. Pantaila lagun beraz bertso turra egin dute gazteek elkarri bertso bidez galderak eta erantzunak bidaliz. Bilboko ikasleekin batera Gipuzkoa, Lapurdi, Zuberoa, Nafarroa eta Arabako bertsolaritza ikasleek hartu dute parte. Bat-bateko bertsoek ere izan dute beren lekua, Oiana Bartra, Aizea Telleria eta Nerea Ibarzabalen eskutik. Bilbon bertsotan dabiltzan gaztetxoen hainbat talde daude, mundu bat bertso programan parte hartu ondoren eskolaz kanpo bertsotan jarraitzen dutenak. Proiektu honen helburua euskararen ezagutza, bultzatzea eta ikasleen artean euskararen erabilera sustatzea delarik. Hondartza zein mendia edo herriko plaza, eskerrik asko denoi uda on bat pasalarailara. Ekitaldean zehar Mikelot musikaria ibili zen ikasleak dantzan jartzen. Azkenik saioa borobiltzeko ikasturteko lanaren erakusgarri den diploma jaso zuten ikastetxeek. Bilbokoa ez da ordea ikasturte amaieran egiten den topaketa bakarra. Bizkaia osoan zehar 11 herritan egin dituzte ekitaldiak, urtean zehar ikasitakoa taularatzeko. Gaizka Izagirre pantaiak euskarazeko kidea dugu beste aldean, pantaiaren beste aldean, ostegunero lez, kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskerazko eszenaldi nabarmenak aipatzera. Prime Videorekin hasiko gara, gaur bertan eszenatzen baita, aspalditik espero genuen The Voice telesailaren 4. denboraldia. Proposamen ezin hobea iruditzen zait, superheroien generoa gorroto dutenentzat. Beren jarrera berresten lagunduko dielako. Zeinen ongi pasatzen dugun telesaila hau ikusten, gozamen hutsa iruditzen zaigu, ganberroa, entretenigarria eta basatia. Superheroien munduko satira gupidabadea eta zorrotza. Superheroiak ospearen eraginpean jarrera zalantzagarriak hartzen dituzten mundu batean girotua dago, beren buruak ustelkeria bidean jarri eta oraindik eta ospetsuago bilakatzeko helburuz gizateria arriskuan jarriko dute. Baina umore beltz eta entretenimendu horren muinean gainera idoloak behar dituen gizarte bati buruzko etsipenezko begirada ikaragarria eskaintzen du. Ikuspegi ezkor eta amoral horretan datza The Voicen indarra. Netflixen eszenaldi nabarmenik egon ez denez, iazko telesail bat gomendatuko dizuegu, Beef, umore beltzez jositako telesail bizia, nahiko basatia eta oso entretenigarria. Biez ezagunen arteko trafiko gorabera batek bien alderdirik ilunena azeleratuko duen gatazka sortuko du. Txikikeria dirudien gorabera arruntori tsunami bat eragingo duen urtanta izango da. Filminetik bi eduki. 2015ko Turbo Kid film kanadiarra, irudikatu Mad Max moduko bat, baina bizikletekin eta 80ko hamarkadako erreferentziaz josia eta nostalgia bainu eder bat emateko paregabea. Eta antzara basatiaren aintzira. Yao Jinan txinatarraren gangsterren munduan girotutako film ederra. Eta amaitzeko primeranen gelditasuna ekaitzean. Une honetan bere film berriak grabatzen ari den Alberto Gastesiren lehen film luzea. Loreto Mauleon, Inigo Gastesi, Aitor Beltran eta Bera Millan dira aktore nagusiak, pertsona batzuen arteko maitasun historio ardatzartuz, iraganaren eta orainaren artean mugitzen den gidoi ederra osatu dute Alberto Gastesik eta Alex Merino. Ohiko narrazio tradizionaletik, euskal zineman behintzat, ies egiten duen zuribeltzezko artelan txikia. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Nor izango dugu gaurko musika zuzenean saioan, Koldo? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan Gailu taldea ezagutuko dugu. Musikari veteranoak biltzen dira Gailu izenaren atzean. Urteak atzera hainbat musika taldetan ibilitakoak eta oraindik orain musika taldetan aritzeko gogoz daudenak. Gailu taldearen lehen aroa 2000 urte inguruan kokatzen da.
Mikel Txopeitia taldeko bateri jolearen abentura bat izan zen honakoa, eta 5 kantuz osaturiko disko txiki bat atera zuten Luis Andrerekin batera egindako dokumental soinu bandan. Gerora egitasmoa lozorro batean sartzen da eta 2018 urte inguruan berpizten da taldea. Entsegu lokaleko jolasetan aro berria tabeatzen da, eta horrela hasten dira sortzen begiak egiak baote diskoko kantuak. Bigarren aro honetako taldeera horrela osatu zen, Mikel baterian, programazioan eta samplerretan, Drake baxuan eta kontrabaxuan, eta Okene ahotsetan eta samplerretan. Horrela osatu zituzten disko berriko kantu guztiak eta horrela argitaratu zen, esan bezala, begiak egiak baote diskoa, bide huts zigiluaren babesean. Zuzeneko emanaldietarako ordea, Drakeren lekuan Mariano Hurtado gartzen du, taldeko laguna eta beste hainbat proiektutan ibilitako musikariak. 2023 urtean hasten dira disko berri izango dena gauzatzen, eta Garate Estudiotan osatzen dute grabaketa, Martxel Alcarazo soinu teknikariaren gidaritzapean. Horrela sortzen da, autosuntxipena hasia da 3-2-1 North diskoa, hau ere bide huts zigiluaren babesean. Musikalki elementu organikoak eta elektronikoak nahazten dira gailu taldean, bateriak, baxuak, samplerrak eta bestelako erramientak erabiltzen dituzte kantuak sortzeko, beti ere ahotsei garrantzia emanez. Gailu taldearen kantuen bizkarrezurra bateria eta baxuaren jolasean dago, bi elementu horiek nagusi dira kantu guztietan zehar, geroa ator samplerrak eta Okeneren ahotsa dena borobilduz. Taldeko musikarien sustraia hardcorean daude, punkean, eta talde honekin bestelako erritmoa lantzen dituzte ere, ara nola drum and bassa edo drilla. Bi mundu hauen uztarketa da gailu, alde batetik elementu organikoak eta besteetik elementu elektronikoak. Esan bezala, taldearen bi diskoak Andoaingo Garate Estudiotan grabatzen dira. Ez grabatu bakarrik, taldeak bertan amaitzen baitu kantuak. Entsegu lokaletik Zirriborroa joaten dira estudiora, eta bertan borobiltzen dira kantuak. Eta bide horretan Martxel Alcarazoren garrantzia handia da azken emaitzan. 3 urteko bidean 40 kontzertu eskaini ditu taldeak, Euskal Herria zeharkatuz goitik bera, iparraldetik egora. Gaztetxeak, areto handiak edo festivaletan jo izan dute, taldeak edozein lekutan jo dezakela demostratuz. Gaur ikusiko duzuen elkarrizketa Andoaingo entsegu lokalean grabatua izan da, eta taldeko 4 kideak izan dira gurekin, Drake, Okene, Mikel eta Mariano. Esan bezala, gaur, gabeko 10etan, Hamaika telebistan ikusteko aukera izango duzue, bai eta sarean, hamaika.eus atari digitalean. Heldu gara gaueko albistegiaren amaierara, astelenean izango gara bueltan albiste gehiagorekin, zinegoak jaialdiko elkarrizketarekin agurtuko gara asteburu ona pasa. Proposamen artistiko eta kulturalez blai dator aurtengo zinegoak Bilboko LGTBIQ+ nazioarteko zinema eta arte eszenikoen jaialdia. Jaialdia hitz egiteko gurean dugu Julen Nafarrete zinegoak jaialdiko komunikazio arduraduna. Arratsaldeon. Opa, arrastio, bai. Lehenik eta behin zinegoak ezagutzen ez dutenentzat aurkeztu iguzu pixka bat jaialdia. Oso ondo, baitu. Bilboko LGTBIQ+ zine eta arte eszenikoen nazioarteko jaialdia da, 21 edizio bete ditu, eta batez ere Bilbon antolatzen da, gero ere herri ibiltzen da zinegoak ibiltarian, baina apurtxo bat gure helburua da, sexu anistasuna lantzea kultura eta artearen bidez, ez? Eta horretarako, adibidez aurton antolatu dugu 50 jarduera baino gehiago, eta orduan apur bat nahazten dugu bai aldarrikapena eta bai kultura. Aldarrikapenez gabiltzala urten bereziki aldaketa individualetik kolektibura salto egiteko ahalmena badagoela azpimarratu duzue, zer dela eta? Bai, hori da, aurton hartu dugun leloa nolabait dira queertopiak, azkenean hori islatuko da oso ondo gure programazioan, lan asko jaso ditugulako alde individualean baino, nola maila kolektiboan nazioarteko eta munduko txoko askotan nola ari diren LGTBIQ+ lagun askota asko, euren artean antolatzen eta euren queertopia propioak eraikitzen, bakoitza bere queertopia, queertopiak ere oso anitzak izan daitezke, ez dute zertan perfektuak izan, baina bakoitzak behar duen behar izanetara edo realitateari erantzuten dio, ez? Eta orduan
justo queertopien inguruan berba egiten duten lan asko jaso ditugu, bai fin luzeak zein laburrak, eta horregaitik erabaki dugu aurton hori hartzea apur bat lelo moduan, naiz eta batzutan errealitatea gordina izan, naiz eta batzutan bazterketa edo erasoak jaso, horrek ez du esan nahi, maila kolektiboan gure queertopiak eraiki ezinez ditugunik, ez? Eta hori aldarrikatu nahi izan dugu edizio honetan. 21 urte bete ditu jaialdiak esan duzun bezala, ikusgarritasuneko eta aldarrikapenerako esparru izaten. 20 urte hauetan jaso dituzuen lanetako gaiak aldatu direla esango zenuke? Oraingo honetan esan duzu queer gaiak gaiendu direla, baina bestela ere? Bai, batez ere jaialdiaren sorreran, nik uste jasotzen genituela lan asko eta asko orientazioagaz lotuta, esango nuke ere mutile ekartzen zutela indar gehiago, eta gaur egun zorionez ez da horrela, eta lan askotan agertzen zen autoazeptazioa nolabait, ez? Hau da, protagonistek ez zutela euren burua onartzen, euren genero edo identitate edo sexu anistasunagatik, ez? Uste dut hori, edo behintzat zinegoaken halako lanei saiatzen gara lekurik ez ematen eta gehiago hitz egiten, nola gure burua onartzen dugu, baina askotan gizarteak edo gizartearen eremu ezberdinetan ez den hori onartzen, ez? Baina zer egiten dugun aurre egiteko horri. Uste dut hor, badagoela salto handi bat, gaur egun jasotzen ditugun lanetan baikortasun handiagoa badagoela, edo behintzat ikusten dela hori sistema edo cis heteropatriarkatu horretan arrakalak ireki daitezkeela eta posible dela batez ere hori maila kolektiboan antolatu eskero. Aldaketa posible delaren erakusle agian, esan genezake. Lanei begira, esan bezala, queer lanak izan dira nagusi, bestelaren zer nolako lanak jaso dituzu aurten? Hori da, baitu guk, gure sail ofizialean baditugu 3 kategoria, direla fik, dok eta crack. Hau da, fikzioak, dokumentalak eta gero cracken apur bat proposamen ausartagoak, apurtzaileagoak edo berritzaileagoak eta holan, ez? Eta hor, eukiko ditugu 15 lan. Eta gero dekoguz, begiradak, horiek dira fin laburren zikloak. Eta hor, normalean eukitzen ditugun haurtzaroa eta nerabezaroa eta emakume zuzendariak zikloak izango ditugu. Gero, TBIQ+ zikloa ere bai, hau da, LGTBIQ+ sigletan, normalean ikusgarritasun gutxiago izaten duten errealitateei ikusgarritasuna emateko hain zuzen be, eta gero ziklo berri 2 izango ditugu, bata queertopiak, justo oraintxe bertan komentatu duguna, eta bestea sexilioa, ez? Eta hori da apur bat, batzutan nola sentitzen garen edo behartuta sentitzen garen, gure jatorria, gure herria, gure kuadrilla, gure familia, gure inguru afektiboak ustera, bazterketa edo diskriminazioa jaso dugulako, ez? Eta apur bat horretaz berba egiten duten lanak jaso ditugu. Horri gehitzen diogu erroak saia, eta hor jasotzen ditugu Euskal Herrian sortutako produkzioak. Zorionez aurtoan ere jaso ditugu Euskal Herrian, batzuk ere euskaraz, LGTBIQ+ kontuak lantzen dituzten lanak, ez? Eta bueno, hori da gitxi gora bera gure programazioaren ardatza, hasiko da modu ofizialean ekainaren 24an, inaugurazio ekitaldia daukagu Arriaga Antzokian, eta uztailaren batean amaituko da Bilborroken. Ekainaren 24tik uztailaren batera esan duzu, ezta? Bai, hori da. Baina uztailaren 24a baino lehen, hori ukitzen dugu aurre jaialdiak, guk deitzen dioguna 3-2 bat zinegoak, eta hor adibidez barikuan, 21ean izango dugu proiektzio bat Guggenheim Museoan, Zapatuan egun osoko egitaraua, Poperra Afterra Utopia Danele Sarri Ugarte eta Miren Narbaizagaz, Arrastian dantzertigaz antzeslan bat eta amaitzeko biran Albina Stardust eta bertso saio bat, Domekan Clarisa Navas gure orezko saridunagaz solasaldi bat antolatu dugu Bilborroken, hau da, bueno, saiatu gara apur bat programazioan hitza antolatzen eta nik uste guztiok topa dezaketela zerbait erakargarria
eta zerbait ikastekoa ere bai. Programara begira eskaintza zabala antolatu duzue beraz, solasaldiak, hitzaldiak ere egongo dira, eta hau baita ere nola ez, zinea ikusteko aukera ere izango dugu, ezta? Labur metrai hauek ikusialko ditugu. Bai, hori da, Bilborroken antolatzen ditugu doako zikloak, sarrera libreagaz, orduan hor, baten batek ez badaki oso ondo zer ikusi edo zalantza baldin badauka edo lan, nik hor gomendatzen dotzat esatea, baitu, joan Bilborrokera, zeur ikusiko duzu lagintxu bet apur bat danetik, ez? Gero, Gole Malondigan egongo dira film luzeak, hau da, aurretik aipatu ditudan Fik do Crack hoiek, Bilbao arten izango ditugu proiekzio berezi bi ere bai, eta gero gure galak, ez? Gogoratzea be bai, zineaz gain, arte esenikoak ere izango ditugula, eta adibidez, ekainaren 27an Musikebarrin Getxon izango dugula errekamari lana, ez? Dela apur bat, La Sirenita lanaren berrikuspen libre bat, Javier Egoitz Sánchez protagonista dugula, eta bueno, hori ere oso interesgarria egongo dala. Saietara itzuliz, iragarri duzuenez, Clarissa Nava zuzendari argentinarrak jasoko du zinegoak 2024ko orezko saria, Damaren babesarekin. Nola izan da erabakia? Bai, baitu, gaur egun Clarissa Navas da Hego Amerikako zinemagintzan erreferente nagusietako bat, ez bakarrik bere pelikulengatik, baizik eta pelikula horiek sortzeko prozesuagatik, ez duelako jarraitzen ohiko bide bat, saiatzen da bera ere bai, lehen aipatu ditugu queertopiak badutela asko kolektibotik, eta justo Clarissa Navasen zinemak ere badauka asko kolektibotik ere, edo saiatzen da kolektibotasun baten baitan zinea egiten, eta hori guretzat oso garrantzitsua da. Eta gero, kontuan hartu nahi esan dugu bai, Argentinan bizi den egoera politikoa, ez? Justo aste honetan bertan ikusi dugu zer nolako errepresioa egon den kaleetan, eta zer nolako egoera bizi duten bertako emakumeek eta bertako LGTBIQ+ pertsonek, oindala hilabete 3 emakume boiera erail zituztela, ez? Eta, bueno, eure kontatzen digutenez, egoera nahiko zaila jartzen ari da, LGTBIQ+ pertsonentzat, emakumeentzat, eta baita kulturan lan egiten duten guztientzat. Orduan hor, Clarissa Navas gurekin egotea ohorea izango da, hori guztia ekarriko digulako, eta beragaz konpartitu ahal izango dugulako. Horregaitik, inaugurazio ekitaldiaren bezperan, ekainaren 23an, antolatu dugu solasaldi bat, Irantzu Barelagaz batera, apur bat, bera gertuagotik ezagutzeko, eta gero bere film batzuk, bat luzea eta bi labur ikusi ahal izateko. Orezkoa izango dena ere, epaimaila izango da, ezta? Nork osatuko du aurtengo epaimaila? Bai, baitu, urtero bezala nazioartetik, Euskal Herritik eta estatutik izango ditugu hemen jo eta zu lanean epaimaikideak, kategoria bakoitzetik bana egongo da, gero izaten dugu ere bai giza eskubideen eta aniztasunaren epaimaila, gazte epaimaila, sortzen ditugu kategoria ezberdinetako epaimaiek, ez? Baina baitu, justo nik uste zinegoakek badaukala berezitasun bat, jaialdi askotan egoten da gazte epaimaila, eta guk ere badaukagu, baina gure kasuan berezia dena esango nuke dela senior epaimaila, ez? Eta hor guk bai, oindala urte batzuk egiten genduen hausnarketa, pertsona nagusien iritzia gure gizartean, askotan ez dela kontuan hartzen, eta zine jaialdietan bez, ez? Eta apustua egin genuen senior epaimai hori sortzeko, hau da, 75 urtetik gorakoen iritzia hori ere jasotzeko, eta horton ere, izango dugu, 10 lagun baino gehiago izango dira, eta postekoa da, azkenean saiatzen garelako, hori gure gizartearen eremu ezberdinetako auzokideak, ideak, lagunak, gure zine jaialdian parte hartzen, ez? Eta gauza bera voluntarioen kasuan ere bai. Gaur bertan eduki ditugu hemen gure kartelak eta katalogoak jasatzen, Bilbo guztitik banatzen, egia esan eurei esker ere lortzen dugu gure jaialdia aurrera ateratzea. Kartela aipatuta, norko sortu du kartela aurten? Don Campistron izan da,
justo nik uste nahiko txo ezagutzen duguna euskal kulturan, ez da, aldudekoa, base nafarrokoa, eta guretzat ohorea izan da, gainera, genuen buruan queertopien lelo hau, eta berak ezin hobeto hemen atzean iratzean ikusten da, ez? Queertopia hoien ideiak, bere lanean ere, berak hori landu izan du, hain justu bera ere ibili da bekatorosak lanarentzat LGTBI pertsonen testigantzak jasotzen, altxalilin ere parte hartzen du, eta iruditzen zitzaigun bat egiten zuela guztiz aurton zinegoakek islatu nahi zuenarekin, eta gero, karteletik abiatuta, sortu dugu aurtengo animazioa ere bai, aurtengo spota nola bait, eta hori Peke Barelak egin du, Olatz Salvadorren musikarekin, eta iruditzen zaigu hori ja izan dela bat borobiltzeko lan hau guztia, eta zelako artista top euki ditugun zinegoaken lanean aurton. Lan handia egin duzu eta egiten zabiltzate zalantzarik gabe zinegoak antolakuntzatik ere hau dena aurrera eramateko. Bada azkenik azpimarratuneko zenuken konturik edo zinezalei edo LGTBQ+ mugimenduko kidei esan nahiko zenieken zerbait? Beitu, gero nik gogoratzea, gure programazio egongo da ekainaren 24 uztailaren batera, baina ekainaren 28an arrastiz ez dugu antolatuko proiekzio hori bat egiteko koordinadorak antolatu dauen manifestazioagaz, eta gero gonbidatzea Bilbotar edo Bizkaitar edo Euskal Herritar guztiak gure jaialdira etortzea, nik urtero esaten dut nire begirada asko irekitzen dela hemen jaialdian, urtero ikasten dela pilo bat, gainera modu atsegin batean, ikusentzunezkoen bidez. Gure jaialdia txikia da eta horrek ere ematen dio gertutasun bat ere bai, eta aukera egoten da gero askotan zinegile askorekin berba egiteko, etorriko zaizkigu bizitan film luze eta laburretako zuzendariak, aktoreak, urbat lantalde teknikoko kideak, eta orduan modu bikaina da ondo pasatzeko, ikasteko eta aldarrikatzeko.